Bizikaren gizarte honetan, tamalez, indarkeria dagoela, hori errealitatea da. Eta esparru digital horretan, erreproduzitzen dela gure gizartean dagoen indarkeria hori. Erreproduzitu eta nik esango nuke amplifikatzen dela indarkeri hori eta sortu direla indarkeri mota berri batzuk. Eta gazteak dira, eurentzako esparru digital hori da euren medio naturala ez dakit, baina asko erabiltzen dutena. Horrexegatik, ezinbestekoa da, esparru horretan alfabetizazio digital kritikoa egitea jakin dezaten, zelan erabili behar direzen horrelako tresnak beste pertsona batzuei ez kaltetzeko. Edozein kasutan, tresna digitalak ez dira berez arazoa. Arazoa da erabiltzen daudien pertsonak ez, eta horren atzean dauzen pentsamoldeak. Horregatik, balio aldaketaren alde lanean jarraitu behar dugu. Berdintasunean oinarritutako gizarte bat eraikitzeko eta balio horiek barneratzeko eta tresna digital horiek behar den modun erabili ahal izateko. Baina egia da askotan kaltetzeko erabiltzen direla, baztertu nahi ditugun egoera horiek indartzeko eta hori da ekiditu behar duguna.